amaierako azoidu hau. Maider Undarekin egingo zutela uste genuen, baina ez orain aurkeztuko duten ondak. En estos momentos vamos a recibir con un caluroso y emotivo aplauso a una gran deportista y gran campeona de la lucha olímpica, la pesa de Olaeta Maider Undar. Volveremos a reiterar linda, salida sana, está Txapa jaurtitzeko prest. Gorri azkenean! Urdin behar zuela zirudien, baina azken zialdoan Bengoetxeari eman dio txapak. Sakea. Hemen txegituzue, hiru epaileak. Eta ea Sakearen aurretik labur-labur harrapatzeko modurik daukagun Maider Unda. Ondoan baldin baduzue. Aurrera. Hementxe da bai, Maider Unda gurekin. Bueno, Maider, pentsatzen dut momentu politia berezia, hemen Gasteizen, omenaldi txiki hau, pilota final handi baten atarian. Bai, politia dia, urte askoren lanaren errekonpentsa delako, ez? Gentiak onartzen du kirolari bat naizta emakumea izan merezi duela, ez? Elako omenaldi bat. Momentu berezia bizitzen ari zara esan zendunetik kirola utziko zen duela, gaurkoa zuretzat garrantzitsua. Bai, politia da, batez ere, gure bezalako kirol batek omenaldia duela. Eskerrik asko eta finalarekin gozatu, Maider. Eskerrik asko zuri. Borrokatik erretiratu da, baina hartzaintzan eta gaztagintzan ez dauka beharleku makala. Lauterdiko final nagusia hasi da Jaun Andreok. Sakea luze atera du Bengoetxeak. Ongi erantzun dio. Altunak botez jarri da. Oinat. Ezkerrez, luze. Altunak bildu. Botez jokatzen ari dira. Joko klasikoan eta horren sogaizki jo du Jokine. Jokeo klasikoa izan dugu lehenbiziko 15 honetan. Ez da horrelako asko ikusteko aukerarik izango dugun. Zatak iruditzen baino, bai, harritutia izpizka bat, Eta oinatzek ere sake bueltan pilotaren bila ez jotzea, eta... Beno, dirua nabarmen dago. Bengoetxearen alde. Doblean. Oinatz. Sake gurutzatua. Eta ez da iritsi, bi eta hu.
Bengoetxea aurretik. Hau lehen bizikoa baino pozoitsuagoa izan da. Barrura indio gainera pixka bat. Eta ezin izan du txapa gainean jarri Amezketar gazteak. Gurutzatua oso luzea, eraman Biladoa, eta txokoan doktore egin du errematea Bengoetxeak, 3 eta huts. Eta partida hasiera azkarra. Azkarra, aurreko tanto hortxe pelotaka zu botea jarri delako, eta baina gaian zen urrungo bisakek aurreko, baina urrungo bisake oso ona izan dituk, Baina oso luze sakatu dik eta ezin kendu eta ondo bukatu dik. Ondartsuak azkenengo biak eta luzeak eta Sakea giru erreferak esperantza. Badoa Leitzarra. Oso labur erdi-erdira eta arroegi erantzun dio Jokin Altunak. 4 eta huts. Eta oso pilotaka da gutxi. 12 besterik ez. Lehen biziko 15an 7. Gero 3 sake. Eta sake bueltan egindako beste bat, oso labur orain artekoak. Eraman Jokinek. Ea hemen zer gertatzen den. Moztu oinatzek. Jaso Jokinek. Txokoan luze Bengoetxeak. Jokin eskura etorri zaio oinatzi, motz jokatu du ordea. Ongi Jokin. Hor izan dezake aukera. Hor Mariko ikuskaria jodu. Partida hasiera berain nahi bezalakoa izan ezarren ez da kokindu. Hormariko doktorea jodu 1 eta 4 entzun. Bai, tanto no jokatu da gero, bai. Bukara ere aparta, Orain arteko pilotea duena. Aldatu egin nahi du pilota. Amezketarrak, hemen txeuzua. Motzean egindako Hormabikoa, azkarra eta ona. Berriak hartzen du gaztea. Eta Jokin Altunak inguruko jende asko ekarri du gaur. Orgoia gera bat beteak dira ikusi duzuen moduan. Eta gu gauden inguru honetatik begiratuta, kantxan ere ez da kasi gutxunerik sumatzen, baina beste kamera batek hartutako irudietan ikusten dira. Aukerarik daukanean, beldurri gabe errematera jotzeko agindu dio Ekaitz Saralegik. Bere mutilari. Altuna. Lehen biziko sakea izango du Amezketarra. Eraman pikain gainera. Sake gaiztoa, baina erantzune aparta. Ikaragarria. Hormozantzian jokatu du, ongi Jokin. Ederki atera du. Golea gurutzatua, Jasori ere. Moztu. Ezker gantxoa erdi-erdira. Oinatzek ezker zoazua. Erra izan da benetan, Jokinak bera geztio ezerrein. Bai, eta gero etxio gantzeman, jokaldia ondo izkutatu dik, eta gaina aurreneko kilue txoko alde egin gaina Jokinek. Eta jokaldi benetan ona izan dek, Sake gaiztoari ongi erantzun dio Bengoetxeak, eta gero bukaera ere benetan aparta. 5 eta 1.
ez ezik. Oinatzek ere jarraitzaile asko gaurko final honetan. Sakea oso laburra baina balekoa. Ongi erantzun dio Altunak. Humberto Altzaga epailekoa gontzat eman du sake hori. Bengoetxea. Bizi Jokinek. Zabalera aldegin dio. Gozatu gabea Bengoetxearena ere. Oinatzen gantxoa ona. Bildu Jokinek ongi. Orain arteko tantori piloteatuena. Gantxoa Jokinek. Txokora Bengoetxeak. Gantxoa. Zabalean jakoa ez oso ona. Eta Bengoetxeak aukera garbi-garbia galdu du alferrik. Tanto bizia izan da, 20 pilotaka da. Denera 56 daramatzate eta horietatik 20. Azkenengo 15 honetan txeioak. Eta aukera garbia izan du gaur Bengoetxeak. Minikekoa. Tanto erra jokatu dira. Minegin kasik bukatzeko. Bai. Hor bebure saldu dik Jokinek, dejada jaskara izan dut. Baina hor... Etenaldia eskatu dute, iragarkietara goaz. Bi eta bost. Orain arteko tantorik gogorrena jokatuta. Sakea berreskuratu du Altunak. Hemen sakea. Eta hor txeuzue, sakea oso laburra izan da, eta nik uste balekoa dela. Ozta baina nik uste balekoa izan dela. Txintxarri lokaletik, Txintxarriko katedra amezketako belearen alde, eman Jokin. Ioldiren mezua, Mexikotik osintxuarrak, haupa Jokin, ondo izan denok, baita zeu ere Ioldi. Ongi erantzun dio sake horri ere. Altunak txokora, eramanaiatzek, gantxoa ez du gurutzatu. Oso bizi hor, berriz ere airearen bila, gantxoa ona. Jokinen aukera eta txapara joan zaio. Izan ditu tanto bukatzeko aukerak, bai. Izan ditu, ondo jokatu dik, ondo mugitu dik pelota. Hor ezker gantxoate izan dik. Lekuzkanpo harrapatuta gurutzatzen asmatu iztuna eta oaine tantoa erdi indazaukean da txapara jutzaio. Aratz Astobietak, Zornotzako Guria tabernatik, Urgozo rugbi taldekoak, Oinatz Olimpora sardadin bultzaka, bultz, Oinatz, bultz. Hauxe, ezker gantxoa, lekuzkanpo zeukena, eta bukaerakoa txapara jutzaion pelota. Pilota zaila iaso du. Oinatzen sakea. Luze. Eta Jokinek orain honetan eraman beharreko sakea. Orain arte okerrik handina hor Jokinek, sake erantzuteko garaien, Hau zen barrena du, alduna... Eraman beharrekoak bai, hiru lortu ditu sakearen bitartez Bengoetxeak, baina hirurak eraman beharrekoak. Inton primerako bazkal orduaz gozatzen Erasmuseko ikasleak, Aupa Oinatz eta Kito. Bado Aleitzarra. Sake pozoitxua, jaso Jokinen. Horri oso ongi erantzun dio, txokora, Arrotxamar. Harrapatu eta bertan dejada arroa hori ere, bolea orain, hori hobea. Jaso Oinatze. Ezkerrez txokora, eraman Oinatzek. Ireki motz-motzean, jaso!
tanto bizia eta onna jokatu dute. Eta oina zankaz da ondo zeon, defensa latza erakustu bai dut, Bai, hori esperoenian. Bai, ondo zeon bai. Esperoenian. Eta okuz da oso ondo zeon, eta pelotari hola unen defenditune hobeto egiten dik, askoz hobeto. Hankari garinenaren jabeak ere batzuetan urduritasunarekin ere bat lotuta ikusi izan ditugu. Oinatzek berak orain 4 urte jokatu zuen finalura, benetan kaskarra jokatu ziren. Oso gaizki jokatu ziren orduan, eta nik uste urduritasunak eraginda izan zela ina handi batean behintzat. Altunaren sakea. Sake gaiztoa, eraman ordea oinatze, horretan bikain diardu, gantxoa. Gurutzatu egin du, atzera egin behar amezketarrak ireki apur bat. Eta oinatze hor zabalean izan dituen 2 piloterik garbien zuenetan utsegin du. Haue oso garbi, Oso garbia. Hemen oso ondo gurutzatu ziok ezkerpaetekin atzea pausua eman behar zen dik. Eta hemen txokoa kontrako jokalditzen hasi, deja daiten. Altunaren sakea. Luze gaizto oso girantzun. Hortan zegoain arteko aldea. Txokoan erki utzitakoa eta punto. 5-7 partidan sartzen ari da amezketarra. Sake irantzuten oso ondo aide, baina oaingo errematea behar izan dut, kantxa arditu. Benetan dotorea. Oso ondo bai. Iker Ugarte kamaratik, Aupaltuna, txapela lortuko dugu. Azte errematea egin duen hor. Erra benetan. Azmuturrekin jo egin duen altxa ezin. Iurria, oso ongi erantzun di horri ere, luze, Ormabikoa boleaz, Latza, 6-7. Partidan sartu denez. Eta orain eteraldia Asier Gartziak eskatu du, iragarkietara goaz. Altunak 6, Bengoetxeak 7. Atera du Jokinek ezker Ormarantz, horri ere ongi erantzun dio Bengoetxeak txokoan erremate zoragarria. Ados jaun Andreo Gados, lehen biziko berdinketa. Partida hasiera zaila izan du Jokinek. Bengoetxeak sakeari etekin handia atera dio. Berak ere asmatu du, Jokin ere ahultxamar ebili da sakei erantzuteko garaian. Baina orain 5 tanto segidan sartu dizkio gazteak. Gaizto doa, eraman Bengoetxeak eta ireki apur bat. Gaizto hori ere jaso Jokinen aukera. Txokoan Dotore, 8-7. Jokin, jokoan da argi bilionekin. Bat eta utxean 160 kantatzen ere entzun ditugu artekariak.
jarri diote. Tu azul! Egun urdin ere bai, Beraz pare-parean unionetan. Beraz parean, dirua unetan. Pare-parean. Oain erakustaldi. Tanto bakarra egin, Oain bosei tantotan erakustaldi handi. Txokora bere burua saldu du, ireki baina oso motz, ongi jokin. Luze, kanpora joan zaio Oñatzi, 9-7. Eta lehen bailen eten beharra dauka gaztearen tantoila da. 2-9 egin behitio. Jokinen sakea. Eraman, Oñatzek. Beste sake bat. Motz-motzean, txokoan dejada kaskarra. Eraman, Oñatzen aukera. Txokoan moztu, eraman Jokinek. Berriz ere txokoan Tokore, sakea berreskuratu du Bengoetxea. 8-9, 113 pilotaka da. Maspas Etxabek, Zeberiotik partida ikusten, aupa Oñatz, txapela Leitzara. Xabi Gabik, Ulazia futbol taldia amezketako txaltxikian alde, aupa Jokin. Izetako Josek, Iazeri eta puri-purian den partida aurretik. Ederra bai jauna. Joko azkarra ondo ateratzen denean, Joko azkarrak ondo ateratzen denean, Badik Xarma. Martin Kakueren galdera. Bengoetxeak ez aldu aurten ondar aukera izango txapeldun izateko. Daukan aukerarekin eta oraindik ikusten zaion sasoiarekin eta urtekin, oraindik aukera gehiago ere izan ditzake. Nahilikek. Izan ditzake. Golpez eta hor beste batzu baino justuagoa da eta ez da erresa, Aimar bezala 37 urtera punta-puntan indiztea. Baina orain du sasoiko, baina orain du sasoiko benean dago. Ake gurutzatua, eraman Jokinek, ongi. Ezker Orman sartu zaio, baina atera dut, luze jarri. Bengoetxeak ere txokora, ongi Jokin. Bengoetxeak berriz ere txokora. Ordu aukera, moztu. Eutxia mezketarra. Eta luze. Oso ongi, Oñatz, tanto gorra doa. Zabale Andesala, kanpora legin dio. 15 pilotakada da jo dituzte. Eta hor irudietan Jose, Atxona, Altunana. Jokin Altunaren aitona eta Garikoitz Altuna bigarrena injustu ere. Imanol Altuna izan zen lehena, Garikoitz bigarrena, haiek erremontistak, baina haiek egindako lana eta merituak aintzakotzat hartu nahi izan zituen Jokinek horregatik jarri zuen elastikoan Altuna hirugarrena. Eta bigarren berdinketa. Tanto bizitera garri izan dut, Bai, horixe. Dotore jokatu dira.
Bengoetxearen sakea. Sakeak, bai, ondo atazaio gatzenek orduan. Erantzun ona. Ez gaurre edo egin du. Moztu Bengoetxeak, aire sartzeko aukerari gezio eman nahi. Jokin. Ezkerrez normalikoa. Ikarakarria. Nola zabaleratu da. Nola gurakoa, Ez zuen ematen hainbeste zabaleratu behar zunik. Eta hainbesteko abiaduran. Baina eman dion efektuarekin. Ziztu harrigarrian irten da pilota zabalera. 10 eta 9, berriz aurretik Gaztea. golpe aparta, Latza benetan, sekulakoa. Harritzekoa izan da tanto. Eta uste dut Jokinen aita ere hor irudi horretan agertu dela. Adoa Jokin. Kanpora joan zaio. Bengoetxeari. 11 eta 9 lan erdietan 2 tantoz aurretik Gaztea. 127 pilotaka da. 25 minutu terdi. Ermuko bunker lokaletik Aupa Oñatz gol bustinduik. Sake gurutzatua ongi irten zaio Oñatzi. Airerako aukera, ez du asko aprobetxatu, Oñatzek berak ere ez, golea, jaso Oñatzek. Jokinen gantxo, ikaragarria benetan. Oso zaila zen, kantxa erdian zegoen. Eta goigoitik nola neurtu duen Zabaleko arrastoa. Benetan harritzeko modukoa izan da azkenengo erremate hau. Iragarkietara jo aurretik ikustezagun. Begira nondik eta zer egin duen. Arro, zetorren pelota, nola markatu du. 12 eta 9 Altuna kantxara Oñatz atxeden setean. Iragarkietaragoaz. Amabi eta 9. Altuna hirugarrena aurretik da Bengoetxearen kontra. 7 eta 2 irabazten izan dugu Bengoetxea. Baina ordutik 10 eta 2 partziala. 10 eta 2 partziala darama orain Altunak. Hasi dude pixka batekin dinde, baina gehora oain batik bat errematatzen ondo bukatzen ari dek. Ikaragarrizko tanto gilizkik, Eta orainateko aldea hortan zeok, beha bukatzen hobeto asko galdure geixo indik. Karea pelota gehiago baino, indako. Ia 5 gehiago. Ia 8 izkik. Oñatzen baino 5 gehiago. Sake laburra eta biurria ongi erantzun di horri ere. Ezkerra irea oso bizia. Erdira Oñatzek, ongi bitua. Jokin. Gantxo ona. Iritsi eta gurutzatu Oñatzek. Ordu atzera egin behar Bengoetxeak. Erki Jokin. Txokora. Gainean da. Golea Bengoetxeak. Ezkerra irez, luze jokatu nahi, barruan eta tanto! Protestan Jokin,
Bengoetxeak barkamena eskatu dio. Hor elkarrekin tupost egin dute, bigarren aldiz ere eskatu dio barkamena. Jaxuren mezua, Telmo, Aritz, Jaxu, Ander eta Josiko Zagreben pilotaz eta Davis kopaz batera gozatzen. Eta argazki bat bidali digu. Han bertan ateratakoa. Tenisa ikusten armailetatik eta mugikorrean berriz eitb.eus Ea jonda izuela, ez zerret imakalak. Ozta baina barruan izan da hori. 10 eta 12. Bengoetxearen sakea. Donostiatik, Loiolako Herriberatik, Lolik, Aupantuna. Oso luze, zazpitik ezin eurtu jokinen. 11 eta 12. Sakea baina hona izaten gindarzue luzea, ondo atea zaio. Otxokiren mezua, Aze Templea eta kalitate altunak, gakoa txokoan dago. Earki ezkutatzen dik jokaldia, Gourmet. Hor duzue Arkaitz, Bengoetxearen anaia. Partida berdintzeko aukera, Oñatzek, luze. Eta arro, oso arro. Arreari erantzuten dabil aulen. Bai, hortantxe zeuke, erakusten nahi dekauzulo gandu nahi okinek. Bosgarrena izan dek, eta denake batu zailtxeok, beste atzuk errezake bai. Hiru bat behintzat errazak. Bai, hiru bat behintzat errezak, eta nik uste denake erantzun beharrekok, eta hortantxe haidek. Oinaz baina okerrago. Oinaz berriz ondona, hortantxe haitue, hortan haide, sake erantzuten, ondona. Gainerantzean altuna gehiago. Bai, baina sakei erantzuten Bengoetxe asko zobetan. Alkoa bukatzen eta mugimendutan da altuna hobeto ikusten dut. Adolfo Castro Blaudiotik aurrera altuna. Iñaki Barak hau baitela pilotaz gozatzea. Ikuskarria, haupa Oñaz. Bengoetxearen sakea. Gaizto. Eraman. Ormabikoa. Harrapatu eta pintu. Eta ezin izango hori atera. 13 eta 12 Bengoetxe aurretik. Aspaldiko partez aurretik. Da ez dik ematen kanpotik hola ikusita horren zea, baina gogorra ebaz. Baina bai, hasiera izatik oso azkarra eta pilotaka da gutxikoa. Aitaren batean aurreratu duk, 4 eta huts. Bengoetxea, baina ja dagoeneko 161 pilotaka da dramatzate. Eta gaur Gasteizko hogetan ez dakigu bi hauetan zein izango den txapeldun, baina armailetan den txapeldun bat erakutsi behar dizuegu lehen da bizi. Hor duzue Nikolas Segurola Arantzazuko fraidea. Hain justu ere aste honetan aurkeztu dute hari buruz. Haren biografia biltzen duen liburua. Hortxe duzue Nikolas Segurola, fraide, artzain eta bertsolari. Eta ez dakigu pilotan zein izango den txapeldun, baina hau txapel eta guzti etorri da. Kainete ministroak sari bat eman zionean ere norbait kexatu egin omen zitzaioa ministroaren aurrean nola ez zuen txapelik erantzita. Gaur ere txapelarekin etorri dago.
Beno, dagoeneko salgai duzu liburu Mardulau, Nikolasi tokatzen zaion modukoa, Mardula, eta Mamitsua, eta Durangoko azokan ere antxe izango da. Denolako tentsioa sumatzen den bi protagonisten begitartean ez ezik jarraitzaileenean ere. Bengoetxearen amaia tentsio ikaragarrian Altunaren aita, Aitona, Osaba begi kliskarik ere ez dute egin nahi. Badoa, Oñaz, sake gurutzatua, erantzun hau xamarra. Txoko Añakoa eta tonto. Eta pilota hau bestelakoa dela iruditzen zaidak, Josean? Bai, Oñatzen apeti pelota fileo da oso azkarra ditu batik bat azpitik. Baina, hau, nik uste, Oñatze gardera duen bigarrena dela eta bestea baino azkarra ditu, bai, oso azkarra. Azkarragoa eta zekenagoa iruditzen zait. Zekenagoak eta zehauk Jokinen apeak ematen dira. Zekenagoa esan idiate oso azpitik ibiltzen den pilota, oso azkarra. Eta Oñatzek bere jokaldiekin eta etekin handia ateratzen dio material klase honi. Beste asko begien bizkan ikusi ere egin izaten ez duten material klasea. Horri ongi erantzun dio. Bengoetxea. Jaso Jokine. Txokora. Berriz ere Txokora. Jaso Jokinek. Oñatzek berriz ere Txokora. Horre zainongi. Eta kanpora joan zaio Altunari. Zabaleko arrastoaren gainean egin du punpa pilota horrek. 15 eta 12 eta orain 6 tanto segidan Oñatzentzat. Horreati gurutzatu di, baina arraston gainea. Estoako Koiote tabernatik denok Altunakin. Bengoetxea. Jonek eta Anerrek Zarauztik Haupa Altuna. Bado Oñaz. Eraman Jokinek, Goidoi. Indarrean, baina erdira, Sotaman Ozorain, Jokin aurreratu eginda, Txokora, ez ongi, gero gurutzatu, berandu gainera, Bengoetxea, ireki, bolea, zabalera, Jokinak efektu handiarekin, airez jarri da, gainera, etorri zaio, Oñaz. Eraman, Bengoetxearen aukera, eta ez du barkatu. Behin eta berriz Txokoan ari da jokatiak egiten, baina orain honetan Txokoan behartu eta gero gantxoa osongi gurutzatua. 16 eta 12 eta tantoila da luzeekin partida. Bai, takada, bai, lehen ikusi zazpitabit, irabazten Oñaz, gero 12 eta 9 hundek usteit, irabazten. 12 eta 9, bai. Eta goen 9tik 16a Oñaz, hor zea hundik, gora bera hundik, materialakin, sakekin, bakuitze be sake haunen, be pelota eta sake haunen, takadakin ez, eta buruz-buru normalan gauze, Beti pasa izan duek, buruz-buruko partidutan, sake aprobetxatuzkeo, hor takadak izatetuk eta gaur kontate alaxeek. Eta pilotaleku azkarretan, are gehiago. Bai. Eta hau azkarrenetako bada. Ondo jogatu bat batzuta tanto galdea eta erutzituk eta hor Jokinek txapara eta suerte txar pixke bat izaten ari de pelote hon,
Oinaz berriz asentatu eta hobeto jokatzen ikusten dit, balitek, saketa, be pelota eta horrengatik. Baina aurreneko erdin inkomo xamar ikusit, inspirazio bitxi xamarrekin eta guaino hobeto ikusten ditu oinaz behare. Eta orain Armailetan ez da horrutsunarik ikusten. Amasei eta amabi. Bi pankarta ageri dira, biak Jokinen aldekoek jarritakoak. Eta hemen gertuen dudanak dio Txopon Zabalen, Bajun eta Altun, Jokin txapendun. Bengoetxearen sakea. Oso luze. Eta kanpo. 17 eta 12 eta orain une kritikoa Amezketararentzat. Oso kritikoa ere. Hausake gaiztua buen, oso gaiztuare. Paetea sartu baino lehen, golpea tirazio, baina ez dikera mate gintzen. Horri ongi erantzun dio Jokinek. Bengoetxea. Altuna Txokoan bizi-bizi. Berriz ere bai. Eutsi oinatze. Orain laburrago, gurutzatuago. Ere buruari arnasa eman dio oinatze. Ezkerra irean luze Jokinek. Txokoan dejala zoragarria egin du. Eta erabat engainatu. Baina txapara joan zaio. 13 eta 17. Berandu abiatu da, engainatu egin baitu. Baina txapa hotxak zer nolako poza eman dien Altuna tarrei. Ez dago halako musikarik. Altunak aterako du sakea. Aurrera Oñatz, leku txarrera baina horrere ongi notatu. Zaila huepa, Oso zaila bebeetik. Bizi eta hori gora. Sake zailari erantzun dio da. Gaizki joan eta zoragarri erantzun bebeetik. Gaurruko pelotak bizi eta ona, Jokinena, Eta 17 bizirik segitzen du Amezketarrak.
Sakearen jabe da argi honekin. Sake gurutzatu ongi irten zaio Iñazi. Jokin. Gantxo zoragarria, benetan bikaina. 15-17. Eta zer nahi egiten duela ere, Jokin Altuna gustura izateko moduan da. Aurtengo txapelketari azken zatian sekulako jantzien. Azpeitiko Jose Mari Altuna bertsolariak kantatu zuen behin. Naiz izan Altuna, naiz izan Bajuna, bakoitza galduna, eginarekin pozik dago Altuna, eta ez da gini zer egingo duen, eta galtzen badu ez da pozik izango, baina lasai egoteko moduan mentzat bada. Aurreratu egin da Bengoetxea, Sotamanoa ez du aprobetxatu, ongi Jokin. Beste Sotamano bat. López orain. Moztu. Txokora, Indarzu. Jokinek, eraman, Muñaz, Ormabikoa. Eta tantoa Torri! Asko balio zuen horrek, eman dionetukoekin. Gaitzeko ziztuan irten da piketa hori, Zabalera. Bere burua lurrera bota du, baina ezin ukitu ere egin. 18 eta 15 errepikapena ikusiko dugu. Iragarkietara joan izaten, bikain izaten tantoa. Hemen txeuzue, behira zenolako efektu ematen. Bukaera. Eta efektu bikain emantzen da, zen luzatu Jokinera. Itu behar bada ingo zuen, hemen ikusten dugun. Zen luzatu Itu behar bada ingo zuen, baina altxatzerik ez behintzat. Altxa bera eginda, azkar asko. 18 eta 15 azken etenaldia iragarkientzat. Hemezortzi eta 15, Bengoetxe aurretik. 231 pilotaka da, 50 minutu partidak. Ado Oña. Eskuinez erantzuteko moduko sakea. Beste horretuko da. Zaiona, Jokinen aukera moztu. Eta kantoa Urrunin. 16 eta 18. Beste lau pilotaka da. 335. Gaurko egunez jarritakoa da. Lauterdiko errekorra pilotaka dei dagokienez. Gaur 17 urte. Iruñeko Labrit pilotalekuan. Etxanizek 22, Errandoneak 18. Jokatzeko beste estilo bat, beste abiadura bat. Beak alaxe juen. Defensa hausteko kolperik ez, baina pilotakadak entzun ondo. Ia ordu terdi, 86 minutu, pilotakadak 600 eta 82. 600 eta 82. Egun berean joak denak, Atera du sakea Jokinek, aizkoa da, eraman oinatzek. Airearen bila joatekoa zuen, Saralegi ere aserre, aulkian. Gantxo ona, eta tantoa Urdin. Zein dure, Gastatu. Ia boterik ez du egin. Ikaragarri, 17 eta 18. Jaun Andreo gortxe da, gainean Jokin Altuna. Ia boteik ez egindari, ez irutu zatea dio koskan bajo dute, Oso urrundik jotakoa, sake bueltan askoz aukera garbiagoa izan du. Eta bai, bote hori. Botea beste parte honeko aidan, Begira. Laburra eta barrura. Partida berdintzeko aukera Altunak. Eraman Bengoetxeak. Beste gantxo bat, ona, jaso, goleaz, ederra benetan, ados Jaun Andreo, gado! Zer da hau? Ez dago amorre mateko.
Basketako mutil gaztea. Veteranoak hirugarren txapela nahi du. Espezialitate banatan bat. Gutxi dira hori lortu dutenak. Azkena Urrutiko Etxea aurretik lortu zutenak denak nafarrak. Erretegi, Barriola, Erretegi, Arretxe, Barriola, Aimar eta Irujo. Eta pilotari handia geratu ziren hori erdietsi gabe. Sakea labur, eraman Oñatzek. Pilotaka da ona, golearen bila doa, Biurria. Oñatzen gantxoa, horra Jokin, txokora gaizto. Eta 19 gaztea aurretik. Eta guaine pelota doktoren mintzen da erakustan ditu Jokin, ataken da, pelota mintzen garaien da. Egin galdutakoetan badago aldea. Egindako gamala duia. Baina egindakoetan ere bai. Etorri giarrik izainek, etorri handikin Jokin. Iparetaz 3 egin ditu, bat boleaz. Dejadaz beste 3, hau 3garrena. Airez egindakoak ere baditu 6. Hau Dejadaz. Horretan, horrelakoak egiten Bengoetxea bera ere artista galanta da, baina oraingo altunak egin du. Bengoetxeak berriz eginak 9, sakez egindakotzat zenbatzeko modukoa bakarra, baina beste 5 sake eraman beharrekoak utzi ditu eraman gabe altunak. Horretan asko zobeto, sakei erantzuten asko zobeto Bengoetxea Altuna baino, baina gainerakoan Altuna gehiago. Igor Rotaigiren galdera. Hogeta Arabarrauen ala, bai. Arabarrauen hogeta, bai. Jose Maria Palacios, hogeta. Zapetun ikaragarria izana. Badira garaipen zerrenda handiagoa duten hainbat pilotari, baina ura buruz buruko bitxapelekin historiara pasatu zen. Aparteko zerbait bazuen unbait. Eta Jokin sakatzea zijoan. 19 eta 18. Partidu txoa laua, bat eta utzi irabazten. Emozioa dauna, ikusgai. Ezker Orman sartu zaio, nahiko egin du. Txokoan Niakoa, harrapatu eta txokora. Bengoetxea, aukera Jokinek. Txokora berriz ere, harrapatu eta ireki. Oñatz, ez zuen erra, baina ireki. Ongi Jokin, haze emozioa dagoen. Altuna ezkerra irez, Bengoetxearen gantxoa. Harrapatu eta eraman Jokinek. Txokora Bengoetxea, harrapatu eta txokoan. Ordu aukera Jokinek, ireki. Harrapatu eta bildu, botez jarri da. Oñatz, eta gantxoa txapapera. Hogei eta 18. Gaurko final honetako tantori piloteatuena eta gorrena. 21 pilotaka da. Aipatuko nik tanto ontan Jokinen defensa, Pelota ikeragarrizko ezinezkoa zirudiena. Ikeragarrizko pelota eraman dizki. Eta defensatak jo, fizikoki ikustek, Hau ez du, debutatu zeneko mutiko erkinura. Gastatu jeuen baino, asko indek alde hortatik. Ez da hau debutatu zueneko mutiko erkinura. Orain beste mutil bada, beste heldutasun badauka, iztarretan masajeak eskatzen dizkio botileroari. Orain, Laura, bita huts. Bentaja ikarriek. Alde handia Eta sakea. Alde handia ez. Eta sakea. Zer izan da, ikaragarria benetan, behartu galanta
eman diote gorputzari pilotari hauek, bai Guk zintzurrari ere. Berreun eta 75 pilotaka da, aurtengo lauterdiko txapelketan bakarra izan da, 300-etik gora izan dituena. Eta orduan ere Arretxe tartean. Bai, Arretxe. Emaitza ere esango dizuet. Hor dira, Altunaren zaleak. Txapela amezketara eramango dutela. Sinesten hasita. Ezkurdiak 22, Arretxek 16. Urriaren 9 izan zen Lekunberri. 307 pilotaka da okerrez banaiz. 300 pasatu den bakarra Uraxe. Aurtengo txapelketan, baina finalak ondu dezake kopuru hori. Jokin Altuna. Eraman Bengoetxeak. Ez dio ezer egin Jokinek. Hor ere gaizki jotakoa. Moztu Bengoetxeak. Jaso Jokinek, ongi. Oinatz. Txokoan. Harrapatu eta txokoan jokatu. Gantxoa Bengoetxeak. Jaso Jokinek, lerrekin da. Eta Bengoetxeak zabalean jaka. Ekail Saralegik etenaldia eskatu du, ongi eskatua. Ongi eskatua. Partida ikaragarri gogortu da. Pilotaka da kopurua bakarrik ez baita. Bi pelotarik hausita. Atzereko partidu gogorrazia pelota gadarita. Gero batik bat atzereko bitantoke oso gogorrak izan ditu. Datu esanguratsua da, baina datu hotz bat besterik ez. Gero irakurketa ere egin behar da eta erritmoa benetan ikaragarria da. Ordu bete orantxe partidak. Hemen ez pelota eman duen, Jokinek. Horrera bat engainatu dik, etzin espero. Berta ingozioni deja da txoko abituek eta hori eramateik ez, baino hauet tanto dotorea. Diak ere oso nekatuta. Aurtengo txapelketan Bengoetxearen aita ere hortxe zen. Joakin, hortxe. Oinatz. Aita eta aita semeak hor, irudi horretan. Joakin eta Arkaiz. Eta Amonan izango da. Etxezokoan kandela piztuta. Atera du Zabalera Bengoetxeak lehenbiziko aldiz. Ongi erantzun dio Jokinek. Zabalera egindako jokaldi hau ere Ogeina! Asko arriskatzen horrein Bengoetxeak. Zaile, Eta arriskoa ikaragarriak ikaragarrikatuta, Horren arroz etorren pelota sotaman osartu eta txokoti Zabalea dejada egin. Ikaragarri izan dek. Hemen. Zaile baita. Oso zaile goi, Ogeina! Pero dejada egiten saiatu da, baina jo ere bigarrenean. Bigarrenean bai. Arritzekoa emozioa da. Lau eta huts eta zazpi eta bigorri, zazpina, 9 eta 7 urdin, 9 12 eta 9 urdin, 12, 17 eta 12 gorri, 18 eta orain Ogeina, 21 eta 20 Bengoetxe aurretik. Eusteko sakea, ez dio eutsi Jokinek.
bat eta 20. Bengoetxeari sake bakarra geratzen zaio. Bueltarik ezean. Emozioa, giroa. Hitzez esplika ezinak. Bihotzan dardarra sentitzen dek. Batzuk aldeata eta bestea, emozio ikeragarriko partidua. Gatza. Bengoetxearen azken sakea, Jokinek jaso ongi gainera. Txokora Oñatzek, harrapatu eta txokoa bere burua saldu, Txokora Oñatzek. Jaso Jokinek, Oñatz. Berriz ere txokoa bere burua saldu, Txokoan Jokinek ere. 20 bana jaun Andreo! Etzata gustatu atzerkotatu hau asko, Txokoko etan zebiltzela matezin. Etzin ematen partidu zeontan... Jostetan zebiltzela zitudien, bai, jostetan. Jolasean eta ez jokoan. Beno, aurtengo finalak oker ikaragarria beharko du 300 pilotakadara ez iristeko. Sakea balekoa baldima da, eta orain arte faltarik ez da izan. Laburregirik eta luzegirik ez, Josean? Ez. Ez zituan, asko izango aurtengo txapelketan, horrelakorik gabek. Horrelakorik gaberik. Ez zuan asko izango, ez. Beno, Altunaren sakea balekoa baldima da, partidako 300. pilotakada izango da. Hogeita bana jaun Andreo. Bi azeri iritsi dira. Biak ere joko handian. Oñatzek txapelketa ikaragarria jokatu du. Jokin berriz Kinikolo ibili zen. Txispari gabe, jokori gabe, konfiantzari gabe. 19 eta 12 galtzen joan zen Viktorren aurka Donostian. Baina partida irauli egin zuen eta final laurdenetako ligaskako azken partidara, azken jardunaldira bizirik iritsi zen. Eta irabazi egin zion buruz buruko txapeldunari, Irribarriari. Final aurrekoa Lauterrian txapelik gehien duenaren aurka jokatu zuen, Aimar Olaizolaren aurka. Eta erraz menderatu zuen. Eta orain finalean 20 bana eta sakea berak. Izetako Josek dio, urte askoan gogoan izateko moduko finala. Biei txapela jantzteko modukoa. Kirolau haundi egiten duten horietakoa. Ikus dezagun, goza dezagun, aurtengo Lauterdiko azken kintzea. Altunaren sakea. Bengoetxeak eraman, Jokin. Txokora, indarri gabe. Oñatz. Txokora. Harrapatu baina ezin altxa. 22 eta 21. Buruz buru kantxa osoan bazuen txapel bat. Binaka ere bai Untoriarekin batera irabazia. Eta orain Lauterdikoa. Retegi, Arretxe, Barriola, Irujo, Olaizola, Urrutiko etxea. Eta Oñatz Bengoetxea. Latz sufrituta, 305 pilotakada izan dira. Vicente Artola masajistaren besarkada. Asier García lehen duzuarena. Inezko besarkada.
nahiarena. Izan da zutela. Gogoan garria. Ordu bete eta 7 minutu eskas. Sake pozoitxua atera eta gero urrengo pilotaka da kaskarra Iokinena. Eta gero arriskut hartu, latze, partidu bukaren nekeare bai, eta aukera izure bai edeja da, eta... Nik uste oinaz txikituta iritsi dela partidaren azken zati honetara, eta Zabalera sakea ateratzea erabaki duenean, eta Zabaleko jokaldi hura egin duenean, eta rirra txikituta zegoela, eta oraindik ere errekuperatu ezinik. Kostako zaio pixka bat, denbora eskatzen du, ezta? Bai, auspoari buelta ezin da dagoela, eta ura edatera joan da, hor, alkin gudura. Denbora eskatu dio Helenari. Ez tarria freskatzera joan da, berriz ere badator. Orain bai, oinaz bengotxea, zorionak. Eskerrik asko. Auspoari buelta eman ezin da, final ikaragarri gogorra. Bai, presio ikaragarri, Azkenen ja janik uste, ja mareatu da pilotan, ez? Partidu gogorra izan duak, oso nervioso, intensia askokin da, azkenen gaurre suerte zirazit eta bainik ez toz inizten. Zenba gora bera izan dituen partidak bakoitzak bere pilotarekin min egin di aurkariari. Bai, nik nire pilotakin min egiten nion, berak berekin asko jentzi minan die. Eta gora bera asko izan du die, ez? Azken regalo batzuk bai, baina ezin du garras hartu. Ba, ez dakit, badoa, ezin duela eta badoa, ez dakit, ezin duela itzegin, bai. Gorputzari buelta eman ezin da, Bai, alaxe dabil, bai. Gorputzari buelta eman ezin da. Ezker Hormaren kontra jarri da. Eta Gerosiagorako utzi beharko dugu. Podium ingurura doa oinatz. Eta Gerosiagorako utzi beharko dugu elkarrizketa hori. Ordoa Jokinen gana. Bi finalisten txapeldun onduen arteko besarka da. Fernando Palacios, Arabako Pilota Federazioaren lehendakaria. Sari banaketarako prest. Gorka Urtaran alkate, Gasteizko alkate jauna ere bai. Haze irudia, Armainak. Hau den momentu ipolitena, gehi Eta benetan unkigarria. Final baten. Inor mugitu gabe, dena tente, isilik. Errespetu osoz, errespetuz eta miresmenez, miresgarria izan baita gaur egin dutena. Txapelik ez, baina gauza asko irabazi ditu aurtengo txapelketan Altunak. Maider Bilbotik galdezka, nola zen Altunaren bertsoaren bukaera. Hiru motxak eta azkenengo puntua behintzat. Naiz izan Altuna, naiz izan Bajuna, bakoitzak alduna. Eginarekin pozik dago Altuna. Eta orain Oñatzi kopa adiskide handiak dira gainera. Unkituta dago Oñatz.
Bere ondora etor dadin, igo dadin, esan dio Altunari hemen txeuzue. Bi pilotari handi hauen irudia. Lortu dozu falta zitzaiun txapelketa, lauterdiko txapela, badakitz oso pozizeu dena, baina galdetu erotzut nola ikusi dozun finala. Lan asko emun dotzu Jokinek eta nori eskaintzen diozu gaurko txapela. Bueno, eskerrik asko. Partidu oso gogorra izan du da. Ikaragarri sufritu behar izan duot. Banekin Jokinek estu hartuko zila, artista fenomeno bat da, eta bere kontra oso zaila jokatzea. Egia esan guainik sinisten ez dut, nire lagun batei dedikatzen diot, guen dela hilabete batzuk gure artetik joan zen, eta Josetxo hori dedikatzen diot, besarka batekin. Eskerrik asko, Oñatz, eta baita eskerrik asko Altunari, zoriona bizkoi, partido zorar txabatu zuen. Eskerrik asko.